Dakizuenez, egun hauetan, ikastetxeak itxi egin dira. Zergatia erreza da. Danon artean, koronavirusari aurre egin beharko diogu. Ikastetxeak itxi dira aurrek koronavirusa beraien etxeetara eraman ez dezaten. Koronavirusaren transmisioa ekiditeko, neurri sozialak hartu beharko ditugu. Horregatik, gomentatzen da, ahalik eta gutxien espazio publikoetan egotea eta eremu itxietan egotea. Neurriagoekin lortu nahi duguna bada aurrak ahalik eta gutxien etxeetan egotea pertsona nagusiekin. Batez ere, babestu behar ditugu pertsona nagusiak eta bihotzeko problemak dituztenak zein gaixo pluripatologikoak edo diabetikoak. Gobernuetatik esan digutenez, ez dira hornidura problemarik egongo. Horregatik mesedez, ez zaitezte supermerkatuetara joan eta gauza asko etxeetan gordetzen. Gogoratu emergentzietarako dugula 112 telefonoa. Mesedez, koronavirusaren sintomak baldin badituzu, etzazu deitu 112-ra. Horretarako aholku sanitarioaren telefonoa dugu, 900-20-50-50 telefonoa. Utzi ditzagun lineak zabalik emergentzietarako. Ikastetxeak behin itxita zer egin dezakegu aur eta umeekin. Gomendatzen da eremu sozialetan gero eta gitxiago egoten. Saia gaitezen etxean geratzen eta ez sortzen urtebetetzeak, janari kolektiboak edota zinemara joateko planak. Aitit eta mamak umeak zaindu aldituzte, baina kontutan izan behar dugu aurrak virusa transmititu ahal dutela. Batez ere ziurtasunez jokatu behar dugu eta gure nagusiak zaindu behar ditugu. Momentu hauetan oso garrantzitsua da arduratsua izatea, bai modu individualean zein taldeetan. Egin dezagun kasu instituzio publikoetatik bidaltzen diren mezuei. Eta mesedez, etzazu egin kasu WhatsAppetik heltzen diren buluei.